Egunon, berrobi. Bueno, lehen da bizi eskerrik asko, olako jende uholdea etortzeatik. Espero genu, baina betire pozgarri da frontoia beteta ikustea, eta nola ez da beteko arrazoia zein da jakin da, ez? Abuztun behatzin jaso genuen, zori gaitzeko notizioi denak hainbeste maite genuen Xabi juntzi zaigun, eta denak esatez duen, bigarren etxea frontoia zula, olenengoa, ez da ojakite, imagineat ordu hemen eta beste frontoitan sartutakoa da. Horregatik, duen gatik eta batez epe gatik saiatu geha omenaldi xumea eta polite prestatzen, eta ea saiatzen eta lortzen deun, irripar txiki batekin omenaldi hau pasatzea. Bakigune borra diela, baina bueno, ea lortzen deun denan arte, partiu polit bat eta ondoren ekitaldi borobil bat osatzea, bale? Arditzaun lau pelotari txalo handi batez. Jakin, bakigu, Xabik behar nolako maila zun pelotan, pelotan bakarrik ez, fronten izen, futbolen, baita kaniketan, baina gaur jokatzeuen lau pelotarik ez dieba, alperri jaiotako pelotako. Tarten, lehen nabizi eskerrak emane bai, lauoi jokatzeko preste bateatik, tarten bi profesional diteu, bestea profesional izan berri oain gutxi arte, eta bestea profesionaletan ibiltzeko maila sobran duna. Demostrazio gogoz gainea. Bueno, aurkezpen ez du behar, baina kamiseta gorrikin jokatuko duenak Xabi Urbieta eta Inigo Bikuña. Eta kamiseta urdinekin oiri irabazteko gogoz, Erik Jaka eta Iker Elizegi.
Sí.
Venga, beste alde.
Bueno, partidu eharra ikusi deu. Xabi beak gustoko azun, aurreko tikitaka bizioi atzeko txokone horri biltzezan zakurkeritan da batez bi aurrelari Gurbieta eta Jakake demostratu, zakurkeritan ikasita daudela. Eta lehen aztu intzait, aipamen aitea baino ekitaldi hau aurrea emateko bakoitzak beha alea jartzea importantea da. Eta epaile lanetan Aitor Erauskin aitu zaigu, txalo bat behai. Makina bat txapela irazitzen, joan elkarrekin Aitor, oain ez, gaztetan, txikitan, baina beak aitortuit denetan bere zina galdu zuena izan zala. Berrobi herriarteko txapelketan azpitxapeldun gehatu zanen. Baina, esan dit, guk gure partio irazin genin, Xabik eta Aitorrek. Baina, talde lana, izaten da herriarteko lana, baina berrobi azpitxapeldun gehatu zen, da herriarteko txapelketa beti du, xarma berezi bat, herrin izenen jokatzea horrek esan nahi du, Xabi Zubiria behizena goran bakarrik ez du lautzi, baita berrobi herrinare. Horrek meritu doblea du. Eta noski denontzako da gorra hemen egotea, polite aldi beren esan liteke badala, neurri bate, baina gorra denontzat, eta nola ez, gertu kontzat, famili kontzat. Baina prestatu daitegu pareal gauze, hiru gauze, inaiko genituzkenak, eta mesede bat ite maiazue familikok, prestatu izuen pasillo hortan barrena pasa mesedez guraso, Malu eta Iñaki, Xabi, Zati, Marina, Oñak eta Magale. Txalo, erraldoi batzu! Hemen. Aupa, familia. Lore sorta bat emango dizuenik. Eta horri dizuen pasillo hortan, adibide garbina hor ikustean. Ez kirolen bakarrik, baita bizitzane. Batzuk zoritxarrez juniten die, beste batzuk badaude, jokatuenak, eta beste batzuk badatoz. Bizitzan da pelotan. Orduan segi gaztek, fuerte emanez pelotai, eta denai, bale? Eskerrik asko zuei. Segi. Ekitaldi honen hasieran aipatuet, Xabik bazitula doai asko. Pelotan jokatuet gaur, baino fronten izen futbolen, ezautzen parrandan, dantzan, doai asko bazitun, ez pelotan bakarrik. Baina etzan bakarra, doai asko zituna. Badie beste pelotari batzuk, pelotan jokatzen bakarrik ez dakienak. Bertsotan ebadakie batzuk. Hortaz etorri zaigu pelotari eta bersolari handi bat, Iñaki Artola, etorri mesedez. Asko olaxe ezautu intxugun, frontoiren baten ertzean, oantxe eskuz, oantxe palaz, oantxe aurren, oantxe atzean, ire lagunta adiki
irabaziz jolasean, aurrerantzean ere lagunon, buru eta bihotzean, beti gurekin etorriko aiz, frontoi batera sartzean. Omenaldi hau ikusi ezkero, zer esango uken behar bat, adarra jotzen hasiko intzen, guri eginaraziz parra, izane ire gozotasuna, ta umore aintzen eharra, inoiz tristurak hartzen bagaitu, gaientzen bada negarra, irriparrez gogoratzeak, emango ziguk indarra. Eharki Iñaki, eskerrik asko. Pelotatik erretia hitza izenen, bazeki zertan segiko eken. Bueno, eta hoain urrengokin. Prest daudela ustet, Xabin kuadrilako lau dantzari ehar, nahizuenen sartu, Aran, Oiane Garazi eta Mirari, eta Jaione Olazabal Aresoarrak aurrezkoa abestuko digu, bere ahots gozoakin. Maitia, pozez agurtzen dut zure torrera, nere bihotza pilpila aurkitzen da zu ikustea. Zoriontsu eta maiteki, dantzatuko eta gurrik goxo eta ederrena. Maitia, pozez agurtzen dut zure torrera, nere bihotza pilpila aurkitzen da zu ikustea. Zoriontsu eta maiteki, dantzatuko eta gurrik goxo eta ederrena. Murriska eta laguarina, dira bihotzez zuretzat egina, nere oinek nahi lukete, dantzik ederrena ongi bete, zuretzat nere maite poli, paregabea, sutagar maitasunez, natorkizun eskaintzera. Murriska eta laguarina, dira bihotzez zuretzat egina, nere oinek nahi lukete, dantzik ederrena ongi bete, zuretzat nere maite poli, paregabea, sutagar maitasunez, natorkizun eskaintzera.
Baki Xabi laun artekoa zala eta familia artekoa de bai. Beti goraipatzezun be familie, zema matxezun, azken urtetan osaba galduzun, matxezula izugarri behin da berriz aipatzezun, eta nola ez, familik bea berdin hogeio maindatzezun. Horregatik txapela bat eta oroigarri bat badaude familiri entreatzeko, eta zein hobekoi entreatzeko bere lehen guzu Jon Taleire baino. Aurrea Jon Taleire, mesedez. Bueno, hau izan da prestatu deuna, baina gauz bat falta da. Igual erokeria irudituko zaizue, baina nahi deu pankartoire kuadrile prestatu, lanear hartu zuen eta etzatio eta aipatu barkatu, eskerrik asko. Baina nahiko genuke etorri gehan guztikin argazki bat atea. Ta dena jarriko geha ezkerparetan kontra, pankarta hori jetxi eta pankartan hartzen familiri utziko jau, erdigune hartzen, eta gainontzeko guztik ezkerparetan kontra jarriko geha hemen. Ta kamera handa aukeu prest, handik argazki ateako igu, ez da antzemango igual zein dan zein argazkin, aldan bezala o aldan hobetona jarriko geha, baina beti oroituko geha ze jende uolde etorri zan, orduan eskerrik asko etortzatik, eta azken zalo txaparra, Xabitzako eta zuentzako. Denok, etorri! Ez lotxatu bain, venga, etorri dena. Atea godeu nola argazkia. Pankarta jetxi favore. Hasi, kolokatzen. Esan bezala familiri utzi erdigune hartzen, da gainontzeko behaien hartzen, lehi zuek aurrea goxio. Goran zaudetenak eta denak, Jetxi bera. Erreboten zaudetenak sartu imazue, bilen. Ezkerpareta guzti hartzeu mobilek, gaur egun hain mobil honik ez da sortu hendik, errebotek hartzeko. Hor aurre alde badago, toki aurreko kuadrotan da. Ea, muitu, sartu ezkerpareten. Pankarta falta dugu, Hoi da, Josu eta Julen da batoz, pankartakin.
Oinatz, harri atien ondo. Oso ondo. Oain honea behiratu aldezuela, bese. Eleante, eskerrik asko denoi, ondo bukatu festak, besarka bana, haupa zuek eta haupa Xabi.